Basan moduan, gaurkoan arrasateraino gerturatu gara, arrasaten gauzu, beto esan da World Cup pilotaleku eraberritu honetan, eta gaurkoan aitzakia gimnasia kontuak ekarriko ditugu gurera, izan be, nire albondakoten Arantzazu Zubiak, 40 urte, jau, Dragoi gimnasia taldian entrenatzaile lanetan, eta, ondala gutxi, aitortza bat jaso eben, bere taldekide, bere ikasle eta ikasle hoian partetik, ondala gutxi, azkenengo emanaldixan, oker espaldi manau, ikasturte bukaerakoan. Arantzazu, lehenko eta zorionak injako landanatik, uste dan honetan injako lanatik, eta oin, aitortza horren ostian, zela sentitxe zara, zela zez momentu honetan? Ilargian ondikan. Ilargian, ez? Ondikan ez naz lurrera jetzi, izan zen oso politxa, eta gainera ez neben espero, azkenengo erakustaldia zen eretako entrenatzaile moduan, baina ez neben ezer gehiago espero, eta orduan hainbeste jente etorri zen, hainbeste oroipen, politxak, ondikan nau, berriro hasiko naz negarrez pentsuta. Pentsen dut, igual asimilatzen ez da, gertatu zena, gainera bai ikasliak, bai lankidiak, ikasle horiak izandakoak bai, ez dakit, holako emozioan zurrunbilo baten murgildu eta ongo zinela pentsatzen dut une horretan, ez da? Ezin sinistu lehenengo, ez nahuelako ezer ulertzen, ikusi nahuen guk jartzen ditugu umedanak lerrotan, gauzatxo bat, oparitxo bat banatzeko ja bukatu degunean, eta derrepentian ikusten dut, eta ikusten ditu danak banatuta, digo, hemen ze pasetan da, ez neben ezer ulertzen, baina zidatxe hartu jarrita, eta ez dakit zer, eta gero jarri guztien erdixen, eta orduan izan zen ondiokan, ez dakit, kexo. Hori izan da, 40 urteko ibilbide baten aitortza izan delako. 40 urte azkar esaten da, baina norberak espaldin bau bizitzen ez daki 40 urtetan zer pasatzen den. Oazen pitu bat atzera itea, 40 urte atzera itea, astapenak eta zelako oroitzapenak dakotzu hasierako horrik. Hombre, ematen dago, 40 urte asko diala, baina dana daukitzu hor buruan, gauzatxo batzun borra bitzen dira, baina bai lehengoko taldetsua, lehengo asizienak laguntzen, nire gurasuak, nire lagun batzuk, gimnasiatik aparteko lagunak laguntzen duztien baita pizai hartzen, musika jarri bizan, megafonia erabili behar zen, ni bakarrik ezin eben horri gauzak egin, eta orain besta. Nik hementzen hau, zati jente asko lagundu duzta, eta orduan horipenak beti dira honak, zati betik egonaz laguntzakin eta horregaitxik lortu dugu hemen egotia. Zelatan, zergatik hasi zinen entrenatzaile lanetan? Ikastolan, kiroleko orduan, fizika orduan, halako gauzatxo batzuk itxen geben, espigino, noseke ez dakizet, eta gero handerenua hasi jakun ritmika itxen. Orduan zan oso desberdinal, gauzak asko aldatu dira. Eta nahi, asko guztau jaten, eta orduan nik gaztetatik, ez ja, hasi nintzenean, ja esaten eben ni entrenatzaile izan behar nahi entrenatzaile, eta nauke super argi. Eta ala izan da. Eta behin bat entrenatzaile sartutakoan, 40 urte atzera egiten bu esan duzu, lehenpetzen dut, taldi igual txikitsuagoak, edo jente gutxi mobiliko zala, astapen horrek be, entrenatzaile moduan zelakoak, samurrak izan zian, zailak izan zian? Desberdin. Zaila esan zaila. Lehenengo taldi hartu nebenean, 11 eskatoz zazien, oinon da 40 pasatxo dare. Orduan, orduan ni lehen 11akin neben oso ondo. Orduan lana begutxitxu hau zen. Nahi dut esan klaseko lana, entrenamentuak eta holan. Baina gero hori doia hunditzen, eta esatatzutena, azkenian jentiakin. Eta nun, zela ikasi zeben entrenatzaile izatea, ze pentsatzen dut norberan jakintza hori bebai, gero beste batzuri transmititia, erakustia, entrenatzaile lana izatea, nola bai edo ikasi bidara nun baiten, nun ikasi zeben zure kasuan? Ezke hori da, ontsa ja, neskat txikitsuak be, azten dira internetez begira, eta euren kabuz ikusten dabia gauzatxoren bat, ero elementuren bat, eta saiatzen dira itxen eta alako gauzak guk hori ez geneukan ezertarako. Orduan, eta kurtsuak be, nahiko hurbil taukie entrenatzaile titulu bat aratzeko aurten Tolosan izan behar da, Gasteizen be izan da, guritok eta jagok hemen ez hauen ez ebez, bai Madrilen, bai Alicanten, Kanariasen be bai egon nintzen, kurtsuak kanpoan zian.
ornamentuak eman. Aipatu duzu, ez? Hamaika neskantilako talde batekin hasi zinela, eta gaur egun, 150 pasatxo diala. Pentsatzen dut, jente kopuru handitu da, baina gimnasia erritmika behabe, evoluzio bat eukiko ebelazki urte horrei danetan, ez da? Guztiz. Guztiz, baina gainera alde danetik. Musika asuntuan, leheno bakarrik erabiltzen geben, biolina eta pianoa, más oso imposible. Politxa da, ez dut ezer kentzen. Baina, azkenian pixka zan ben, pin, bez, denporada nian, eta neskato dana txapelketa baten, da zan pixkat hori. Gero ja iziguzkoen orkesta sartzen, baina hotza ezin zan egon musikaldetikan. Onja dauketzu dana instrumentala, no seke, aldozu edozein musika erabili, eta askoz be niretako plitxoa da, eta dauketzu zarata gehiago, espresio gehiago. Jantzera aldatu da pilo bat. Lehen zan, bakarrik kolore batekua, marra batekin eukitzen bozun maia zan, una pasada de hoi, ze txulo. Eta onja dauki horrek brillantinak, eta, umetxue ikuseta jakia inbeste, lehen gonak ezin ziren eraman, orain eramaten dira. Guk zapatillak ez dugu erabiltzen dugu, puntatxo bat moguan, eta lehen ez gitzugun aurkitzen besta, faten ginen zapaterora, eta eskaikin erolan eta goma bat itxen geben algebena. Eta onja dauketzu oso erosuak diala, eta aparatuak bebai. Naiz aparatu berdinak erabili, ja mazak, material asko aldatu da, askoz be hobeto ebatzen da, manejatzen da, eta pixkat, aldatu da guztiz, eta ja normatiba aldetikan, leheno gauza asko ezin ziren egin, pino, rueda lateral eta omiek badakitxe hori, eta oin isa derrigortuta zaz itxia, orduan normatiba be aldatzen da, 4 urtero aldatzen guzku federazioak, eta orduan horrek biltzen gare betik aldaketak ino. Eta entrenatzaile moduan pentsatzen dut, zeuk personalki evoluzioa bekliko zebela urte guzti hauetan, ez da? Bai, noski, bazetan dana igual nik hasi nintzen nian, handikan ez nebela kontrolatzen asko, nahi dut esan, baina dauketzu energia pilo bat. Eta orduan horrekin bai, gauzak buruan azkartxua udoia, zitzen dozu gauzak. Honze pasetan da, bai, dauketzu esperientzia gehiago, baina energia gutzia batzutan, ez? Eta orduan, desberdina da, ez dakit, aldaketa. Aipatu zuen energia hori, igual, hasiera baten gehiago dela, gero gutxiketan faten dela, baina ez dakit zeuri energia hori edo gogo hori mantenitzen zerk lagundu dutzun urte guzti honetan. Neskatilatxuak, eurak da, azkenean, betik emute dut supostasuna eurekin egotia, ezautu txikitsua datozenien bate sustauta datorrela, erakusten dutzu zerritzen dauen, eta oso ondo, eta orduan entrenamentu danak batzutan azarratzu itxezara, baina beti dauketzu zerbait politxa, zerbait positiboa, betik zoiaz gorutza, azten dia txikitxo eta bukatzen daue 18 urtekin, orduan betik ikusten duzu progresio hori eurak itxen daue, baina zeure laguntzakin, eta orduan hori bultzatzen dutzu, beti zoiaz gorutza, betik. Ez dakit progresio hori igualdan, geixen entrenatzaile bateri geixen posten xauena. Bai, eta azkenean hori da, ezkezu ikusten duzu batzuk azten dira 5 urtekin, eta 18 urtekin 20, oin daukegu bat 25 urte daukela, 20 urte doia gimnazioan, torduan ikusi dutzu fase pilo bat, eta txiki izanean, etxen duzu modu batera berakin, onja neskato bada, emakume bada, eta oso desberdina da hori bai da progresio eta politxa, eta indartzen dut. Progresio aipatu zu, eta gaur egun Dragoi Gimnasia talde buruz berba egiten denean, emaitzak ikaragarriak izaten dabitz. Ez dakit, hori entrenatzaile bat entzat be, barruan pozgarria izango da, ez da? Bai, taldian dako. Ez da, hori bai da taldien lana, hor gare entrenatzaile desberdina, batek itxen dago gauza bat, beste bat hori, ontze zaikapen honenak aerobikeko aldetikan gabitzataratzen, eta horrek Elena Lanutzak eramaten dau, orduan bakoitza beria. Baina bai, beti gabitz hor, geure izena hor urten dadila, hemen gabitz da denean
40 urteko ibilbidea, más o menos gutxi gora bera repasau du, ja beste 40 urte bat ematek hartzen dauen, oinordekotza hori beha berre dauen, ez da gize putotan dauen lekuko aldaketa hori? Lekuko, esku honetan izten dut aldia, hori argi dauket. Hemen atzetik laguntzen ibili dianak eta ontsa hemen da zela ja nire parian eta ontsa ja nire aurrian, horrik ere mango daui hondikan aurrera, ez dauketu daik.